Arratsaldeon danoi, 2026ko uztailaren 28ko arratsaldeko 7 diranean, ohiko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan 2026ko ekainaren 23ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola, 2026ko ekainaren 18tik 2026ko uztailaren 22 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola, 2026ko ekainaren 22tik 2026ko uztailaren 20 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, 2026ko uztailaren 6ko 1782 dekretuaren berri ematea. Udal taldeek izendatutako kideen berri hartzea eta batzordeen osaketa zehaztea. Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon, hau hartuta dagoen dekreto bat denez gero ez da beharrezko irakurtzea udalbatzan. Norbaitek nahi izango balu irakurriko da, baina printzipioz beharrezkoa ez da. Berri ematekoa danez, jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarren puntuan, 2025ko urteko kontu orokorra onartzea. Xabier, mesedez? Bai. 2026ko ekainaren 23an egindako bileran, udaleko kontuen batzorde bereziak aldeko txosten eman zion 2025 urteko ekitaldiko aurrekontuaren kontu orokorrari. Kontu orokorra jendaurrean egon zen 15 eguneko epean, 2006ko ekainaren 29ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 120. zenbakia, argitaratutako iragarkiaren bidez, eta ez zen alegaziorik aurkeztu. Horren bestez, aipatutako batzordeak hala proposatuta, udalbatzarrak, gehiengo edo batez, honako hau erabakiko du. Zarauzko udalaren 2025 urteko kontu orokorra onartzea eta halaber herrikontuen euskal epaitegiari igortzea. Eskerrik asko, Xabier. Txanda zabalduko genuke, nahiko bazenute, ez, bozkatzera goaz beraz, bosgarren puntua. 2025 urteko kontu orokorra onartzearen aldeko bozkak, 20. Hau batez onartzen da. Seigarren puntua jarraian. 2027 urterako udalerriko jai eguna hautatzea. Xabier, mesedez? Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailaren ekainaren 9ko 90/2026 dekretoaren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko langileen 2027 urteko jaiegunen egutegia onartu da. 2026ko uztailaren 16ko Euskal Herriko agintaritza aldizkaria. Dekretu horretan ezarritakoaren arabera, udalerri dagokio 2027 urterako udalerriko tokiko jaieguna proposatzea. Horiek horrela, ikusita espedientean dagoen dokumentazioa eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehena, xedatzea 2027ko okin ekainaren 26a larunbata, San Pelaio eguna udalerriko 2027ko tokiko jaieguna izatea. Bigarrena, Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari proposatzea 2027ko ekainaren 26a San Pelaio eguna 2027 urteko udalerriko tokiko jaieguna gisa ezar dezala. Eskerrik asko, Xabier. Txanda zabaltzeko beharra balego. Bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. 2027 urterako udalerriko jaieguna hautatzearen aldeko bozkak, 20 hau batez onartzen da. 7. puntua. Bitarteko funtzionarioak hautatzeko eta lanpotxak kudeatzeko prozedura arautzen duen erregelamenduari hasierako onespena ematea. Xabier, mesedez? Euskal Enplegu Publikoaren abenduaren bateko 11/2022 legearen 77. artikuluak esartzen du bitarteko funtzionarioak hautatzeko prozedura arinak erabiliko direla, eta prozedura horietan berdintasun, merezimendu eta gaitasun printzipioak publizitate eta lehia askea bermatuko direla. Horretarako beharrezkotzat jotzen da Zarauzko udalean bitarteko funtzionarioak hautatzeko eta lanpotzak kudeatzeko prozedura arautzen duen erreglamendu argi, eguneratu eta gardena esartzea.
Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2ko 7/1985 legearen 22 eta 59. artikuluen arabera, erreglamenduak onartzea udalbatzaren eskumena da, eta behin-behinean onartu ondoren jendaurrean jarri beharko da gutxienez 30 egunez, erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Enplegatu publikoaren oinarrizko estatutuaren legearen testu bategina onartzen duen urriaren 30ko 5/2015 legegintzako errege dekretuaren 37.1 artikuluaren arabera, araudi honetan jasotzen diren hainbat alderdi negoziatu egin behar dira, eta hala egin da 2026ko uztailaren 7ko negoziazioa mailan. Hori guztia dela eta, espedientian dagoen dokumentazioa ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udaleko osoko bilkurak aho batez edo gehiengoz honakoa erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea bitarteko funtzionarioak hautatzeko eta lanpoltsak kudeatzeko prozedura arautzen duen erreglamenduari. Erabaki honekin batera doa eranskina. Bigarrena, bitarteko funtzionarioak hautatzeko eta lanpoltsak kudeatzeko prozedura arautzen duen erreglamenduaren hasierako onespena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, eta iragarkia argitaratzen denetik 30 egun baliodunuko epean jendaurrean jartzea. Jendaurrean jartzeko epea amaituta, inolako reklamazio edo oharpenik aurkezten ez bada, erreglamendua behin betiko onartutzat joko da, beste erabakirik hartu beharrik izan gabe. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko dugu, ez? Bozkatu egingo dugu beraz, 7. puntua. Bitarteko funtzionarioak hautatzeko eta lanpoltsak kudeatzeko prozedura arautzen duen erreglamenduari hasierako onespen ematearen aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. 8. puntua. Zarauzko udalaren eta Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailaren arteko hirigintza hitzarmena onartzea 17.2 eremuan, hirita eremuan alokairuko babes publikoko etxebizitzak eta zuzkidura bizitokiak sustatzeko. Xabier, mesedez? Espedientea aztertu eta eztabaidatu ondoren lurraldeko informazio batzordeak honako irizpena egitea erabaki du. Zarauzko udalak eta Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailak harremanak eta elkarrizketak izan dituzte hiritako eremuaren garapena bultzatzeko. 2025ko azaroan hasierako adostasuna lortu ondoren, 2026ko maiatzaren 18an etxebizitza sailak lankidetza hitzarmenaren zirriborroa bidali du. Hitzarmenak aurreikusten duenez, udalak doan eta kargari gabe emango dizkio Euskadiko Erkidegoko Administrazio Orokorrari hiritako partzela eraikigarriak, alokairuko babes publikoko etxebizitzak eta zuzkidura bizitokiak sustatzeko. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailak, beraldetik, bere gain hartuko du urbanizazioaren eta eraikitzearen ardura eta kostua. Udalak 2026ko maiatzaren 25ko tokiko gobernu batzarraren akordioaren bidez erabaki zuen jendaurrean jartzea. Testu osoa 2026ko ekainaren 15ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu da. Jendaurreko epean ez da alegazio horik aurkeztu. Ekainaren 12an Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailak hitzarmenaren testuaren bertsio berri bat bidali du, euskarazko bertsioaren gramatika zuzenketa batzuekin. Zuzenketa horiek ez diote hitzarmenaren edukiari eragiten. Toki ondasunen erreglamenduaren 110. artikuluak xedatzen duenez, ondasunak doan lagatzeko, udalbatzako kideen legezko kopuruaren gehiengo osoak hartu behar du erabakia. Hirigintza eta ingurumen departamentuak txostena egin ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, onartzea Zarauzko udalaren eta Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailaren arteko hirigintza hitzarmena 17.2 eremuan hirita alokairuko babes publikoko etxebizitzak eta zuzkidura bizitokiak sustatzeko. Bigarrena, alkatezak edukiko du hitzarmena sinatzeko ahalmena, udalaren ordezkari gisa. Eskerrik asko, Xabier. Txanda zabalduko dugu. Txanda zabaldu horretikan, hirigintza zinegotziari, Garbine Oiarbideri emango diot hitza honen inguruko xehetasun gehiago jakiteko. Garbine, arratsaldeon. Eskerrik asko, Xabier. Gaur aurkezten dugun hitzarmen honek beste urrats garrantzitsu bat ematen du Zarauzko etxebizitza eskuragarri gehiago izateko bidean.
Eusko Jaurlaritzaren eta Zarauzko udalaren arteko lankidetza hitzarmena da, eta helburu nagusi bat du hirita eremuan 150 alokairu babestuko etxebizitza eraikitzea eta 100 zuzkidurako bizitoki. Hitzarmen honen bidez, udalak beharrezko lurzoru publikoa doan lagako dio Eusko Jaurlaritzari, idazkariak adierazedun bezala, eta Jaurlaritzak bere gain hartuko ditu urbanizazioaren proiektuen eta etxebizitzen eraikuntzaren ardurak. Horrek esan nahi du, bi administrazioek elkarlanean jardungo dugula, bakoitzak bere eskumenak eta baliabideak jarri herritarren mesederako. Alokairuko etxebizitzak eta zuzkidurako bizitokiak eraikitzeaz gain, urbanizazioa ere egingo da. Espazio publiko berriak sortuko dira eta bidesarea hobetuko da. Horri esker, Indamendi eta Maria Txetxiki kaleak lotuko dituen, ibilgailuentzako zubi berria eraikiko da, Itsasmendiko mugikortasuna nabarmen hobetuz. Itsasmendi auzoari jarraipena emango dion garapen berri honen helburua da, bizitzeko auzo erakargarri eta integratua sortzea. Hitzarmen hau ez da ekimen isolatu bat, azken urteotan Zarauzko udalak eta Eusko Jaurlaritzak hainbat proiektu garatu ditugu elkarlanean, eta horri esker, besteak beste, lankidetza horri esker, 600-etik gora babes publikoko etxebizitza sustatu ditugu Zarautzen, horietatik 186 alokairukoak. Hiritako hitzarmena bide horretan ematen den beste urrats sendo bat da, orain arteko 186 alokairuko etxebizitza horiei beste 250 gehituko baitzaizki. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garbine, eta orain bai, lehen txanda zabalduko dugu. Inazio, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, arratsaldeon danoi. Hitzarmen hau onartzen badeu, hiritan alokairuko 130 etxebizitza babestu eta 100 zuzkidurazko bizitoki eraikitzea ahalbideratuko dugu. Guztira, 230 etxebizitza, 230 aukera, berri, bai gaztientzako, familiantzako edo langileantzako, behaien bizi proiektua Zarautzen garatu ahal izateko. Hirita azken hamarkadetako Zarautzen sustatu den etxebizitza publikoko jardueraik handiena da, dudik gabe. Garbinek esan duen bezala, ez da jarduera isolatu bat, azkeneko urtetan eta 2016-tikan gatoz Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailan arteko lankidetzan, sailburu sozialistakin batea, eta horren tartean daude, aldapetako 50 etxebizitza, Salberdingo 60 zuzkidurazko bizitoki, oain entregatuko dian 91 etxebizitza babestu, edota Lanpardon aurre ikusteian beste 25 etxebizitza. Hiritako proiektua gehituta, guztira, 256 etxebizitza babestu eta zuzkidurazko bizitoki ingoitugu Eusko Jaurlaritzakin batea. Eta horregatik handaka hainbesteko garrantzia hitzarmen honek. Guretzako jarrera garbila da. Zarautzen bizi proiektua eraiki ahal izatea zarauztarrak eta ez izatea Zarautz elite mailako pertsonentzako bakarrikan indakua. Baina garbitzen berdeu. Hirita bakarrik ez da nahikoa. Hirita bat, 2, 3 edo 4 hirita auki eske ere ez geniok erantzun bat emango gaur egun Zarautzen etxebizitza behar duen famili, gazte edo langilei. Horregatik, eraikitzea bezain garrantzitsua ulertze daudala merkatuan esku hartzia. Azkeniko hilabetean askotan esan dugu hori, baina guretzako lehenengo urratsa da Zarautz eremu tentsionatu izendatzea. Berandu gabiltza. Zarautz duela urtebete baino gehiago izendatuko bagenu zona tentsionatu, igual, agian, gaur egun alokairuko presioen inguruan aldaketa batzuk ere ikusiko genituzke. Baina ez dakigu, zoritxarrez Zarautz, daun bezala dao. Batzuen ekimenan faltan ondorioz, bestelako egoera batian gaude. Oraingoz, hori bai, hiritako proiektuagatik eta Eusko Jaurlaritzakin dakaun lankidetzagatik, postia bakarrik atzaigu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Garazi, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon. Gaur bozkatzen hitzarmena guretzat oso garrantzitsua den hitzarmen bada, eta EH Bildutik argi adierazi nahi dugu guztiz ados gaudela hitzarmen honekin eta baiezkoa emango diogula. Hitzarmen honek Zarauzko etxebizitza eredu duin eta sozial baten norabidean iteula lan ikuste deu, eta hori da gure lehentasuna baita. Hitzarmenak argi jasotzeu zein dan helburua. Zarauzko udalak lurzatiak Eusko Jaurlaritzai lagako dizkio eta Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko du urbanizazioa eta eraikuntza, alokairu sozialeko etxebizitza babestuak eta zuzkidurazko bizitokiak egiteko. Hau da, herritarrek gehiena behar duten etxebizitza mota.
eskuragarria, duina eta ez merkatu libreko prezio hauetan. Eta hemen azpimarratu nahi dugu, hau dala gure eredua baita, hau dala EH Bildun etxebizitza politika. Alokairu soziala lehenestia, etxebizitza babestuak egitea, zuzkidura bizitokiak sortzea, administrazioen arteko lankidetza eraginkorra aurrera eramatea, lurzoru publikoen erabilera soziala eta herritarren premiei erantzutea, eta ez merkatuaren presioei. Hitzarmena gaina, legiak esartze dituen printzipioak betetze ditu, etxebizitza eskubidea bermatzeulako, kolektibo zaurgarrien aldeko ekintza positiboa iteulako, lurralde kohesioa dakalako, irisgarritasuna eta jasangarritasuna bermatze ditulako, eta herritarren parte hartze bat badaolako. Eta hori guztia alokairu sozialen bidez gauzatzea. Eta guretzat hau funtsezko tresna bat dela esan berdeu. Eta bada beste kontu bate bai, guretzat oso garrantzitsua dana, alokairu sozial hauek zarauztarrontzat izango dela adbideratze duna. Baldintza hau da, azken 10 urtetan gutxienez 3 urtez jarraian edo 5 urtez erroldatuta egongo diala egiaztatu beharko dutela herritarrek. Bestalde, esan berdeu, oain arte hiritako operazio hau amiluekin batea jondala, pleno hau eta horregatik argi utzi nahi deu, baiezko hau ez dela guretzat txeke zuri bat, eta ez deula amiluekeo udal lurzoru publikoa etxebizitza libriak iteko saltzeko operazioa zuritzen. Hirita eta amilubiko lursailak batera tramitatu zian, hiritan oain babesteagoa zen eraikuntza mota proposatzen hasieratik eta guk hasieratik baiezkoa esan genion honi, baina horrekin batea amilubiko lur municipalak etxebizitza libriak iteko saltzea proposatzen eta aurrea jarraitzau proposamen honek noski. Hori salata operazio horren kontra agertu ginean. Oain, hiritabea dator honea pleno nonta eta aukera mateigu operazio horren zein atalekin ginean ados eta zeinekin ez adierazteko. Hiritakoakin ados egon geha hasieratik, baina oain arte kontraboskatu deu operazioa beste zatiakin batea indalako. Alegia, bat ez deulako egiten lursail municipala esku pribatu eta saltziakin. Hori argitu nahi nun, hasieratik honen alde egon gehalako hiritako proiektuan alde. Amiluin ordia, oaindik udal gobernu honek azaldu beharko luke nola gertatu dan udal dokumentuen arteko balorazio jauzia. Udalak onartutako aporen aldaketa 2024ko otsailean ekonomia bideragarritasuneko azterlanak, amilubiko partela libreen balioa 4 milioi ingurutan kokatzezun, eta etxebizitzak 2.000 metro karratukan salduko zirala jasotzezan. Pasatuen presiotan alegia. Urte eta inguruan, lizitazio oinarrizko presioa 11.715.124 euroa finkantu da. Ia irukoitza. 6.313.000 euroko ostatzean geltokiaren doblia, ia. Eta balio jasio honek beste gadera politiko nagusi bat usteu mai gainean. Zarautzeko etxebizitza estatuko merkatuko presio garestiena duen honetan, zergatik bilatzeu udalak errentagarritasuna. Zerreko rautsi berdeu momentu honetan ebai. Baita esan nahi deu, azken urtetan zarautzen etxebizitza publiko asko indiala, eta horrekin ados gaudela, baina argi dakau baita ere eraikitzeakin bakarrik ez dela konpontzen arazoa. Eta gutxio erakitzen dana merkatu libreko etxebizitza garestia danean. Horregatik, hiritako proiektua ezinbestekotzat jotze deu, bai, eta ezinbestekotzat da eraikitzeaz gain beste neurri batzuk ebai hartzia. Eta hemen, Inaxok aipatu duen bezala, guk ere bai irutze zaigu benetan garrantzitsua da eta lehen neurrietako bat dela zarautgune tentsionatu izendatzea. Merkatu intervenitua berra dolako eta merkatuari muga jartzeko etxebizitza parkea mobilizatu behar deula garbi ikuste deulako. Gure ustez, zarautek behar du norabidea hiritako proiektua bezalako norabidea da, administrazioen arteko lankidetza, lurzoru publikoaren erabilela soziala eta alokairu babestua, kasu honetan bezala. Eraikitzaz ari garenean, kasu honetan bezala, horrelako proiektuak babestuko ditugu. Eta horrez aipatutako beste neurriak martxan jartzea ere, bultzatu nahi deun neurrietako batzuk dira. Beraz, hiritako hitzarmena baiezkoa emango jo, etxebizitza eskubide bezala ulartze dalako, eta ez aktibo finantzario moduan, eta arrazoi beragatik jarraituko deu, amilubiko udal lurzorua etxebizitza libre bihurtzeko salmenta kritikatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garazi. Garbine lehen txandan, zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. 2024ko zailan onartu genuen udal batzan, hirita Amilubi eremuko plan orokorraren aldaketa puntuala eta uztailean bertan eskaini genizkion Jaurlaritzari hiritako lursailak etxe bizitza babestuak eraikitzeko. Bide luzea izan dugu beraz, 2 urte, hirita Amilubi eremuko plan orokorraren aldaketa puntuala garatzeko Jaurlaritzarekin harremanetan jarri ginenetik,
Baina espero dugu etxebizitzaren premiazko neurrien legeari esker, hemendik aurrera tramitazioa azkartzea. Bere borondatea horixe dela adierazi baitugu gainera etxebizitza sailak. Udal gobernu honek agintean daramatzan 11 urtetan 952 etxebizitza babestu eraikitzeko bidea egin du. Garatu dugun etxebizitza planari esker, amaitzear den salberdin bukatzen denean 600-etik gora etxebizitza babestu ditugu eraikita hamarkada honetan. Amilio Bilanpardo eta gaur izpide dugun hirita bukatzean, esan bezala, 952 izango dira, eta horietatik ia erdiak alokairu publikora bideratuak. Sekula zarautzen izan den alokairu babestuko eskaintzarik handiena, horixe izan da gure apostua. Eskarrik asko Garbiñe, bigarren txandan, Inazio, zure da hitza. Bai, mi esker. Bueno, nire ustez posgarria da EH Bildu entzutia alde daula horrelako proiektu garrantzitsu batean eta benetan zarautzentzako hain garrantzitsua izangoan proiektu baten inguruan. Garbi da horrelako erronka handian aurrian guztiok batin berdeula eta guztiok norabide berdinan jun berdeula eta nik uste hau dela adibide esanguratsu bat. Baina bai, lehen bukatu eten bezala, bai azpimarratu nahiko nuke eremu tentsionatua izendatzei buruz. Ilabete luze zentzun dugu, bai alkatia eta EAJ, neurri horren, edo zona tentsionatua izendatzean inguruan bere eraginkortasuna zalantza jartzen. Eta argudio nagusia beti berdina izan da. Presioa mugatziak, jabiak, behaien etxebitza merkatutik ateatzea ekarrikoula. Eta hori ondo ulertzeko bi notizia daude, biak atzokoak. Alde batetik, gure alkatia elkarrizketatu zuen, eta bere hitzetan, hala ere, kezka sortzen digu beste herri batzuetako esperientziak ikusirik, eskaintza batzuk desagertu egingo direlako, eta beste batzuk urte osoko eskaintza izatetik, denboraldikoa izatera pasako direlako. Eta hau hobeto ulertzeko baita ere, beste notizi bat ekarriko etonea, atzo bertakoa baita ere, el tope a los precios reduce las rentas de los nuevos alquileres entre un 3% y un 4% en Donosti, Irún y Rentería. Eta ez hori bakarrikan. Hori da datu bat, posgarria, guztiz, Donostin 3,7 geiztia presioak, edo Renteian 4,1 edo Irunen 4,3. Baina garantzitsuena ez da hori. Garantzitsuena da, jatxira horrek ez duela ekarri, etxebitza parkian murrizketa ikan. Are eta gehiago. Ekarri duna da, Gipuzkoa guztian, 2024 amaieran 2,6 gehiago eukitzia. Irunen 2,9, Donostin 1,1 gehiago, eta Errenteian 1,3 gehiago. Orduan, datu hauekin, zuek zeskazuen zalantza horiek gezurtatu ditugu, eta orduan, ez da kaso beste argudioikan zarautz ere tentsionatu ez izendatzeko. Alokairuan presioak jetxin dia lehenengo aldiz 2016-ikan, eta eskaintzasua ez da murriztu. Iritan, egiten nahi gehan bezalaxe, etxebitza publikoa eraikitzea eta zarautz ere tentsionatu izendatzea ez dia elkarren aurkako neurriak, guztiz osagarriak dira. Lehenengoak eskaintza publikoa handitzeu, epe ertaina, eta bigarrengoan epe motxea, alokairuko etxebitza baten bila dabiltza nahi, babes bat, babes maila bat. Zarautzu indikan ez da ere tentsionatu, alkatiak eta EAJak ez dulako izendapen horren bultzadaik eman nahi izan, eta haren erabilgarritasuna zalantzan jarri izan dulako atzo arte behintzat. Eta kitik gaur, nola izangoan. Alderdi sozialistatik behin da berriro esan dugu, berandu gabiltzala, eta alaxi uste dugu. Eta, hemen esatean bezala, ¿quién paga el pato? Zarauztarrak, kasu honetan. Eskerrik asko. Bigarren txandan, Garbiñe, zure hitza. Eskerrik asko, Xabier. Lehen esan duan bezala, alokairuaren aldeko apustu sendua egin dugu, baina ez hori bakarrik. Behar eta profil desberdinetako zarauztarrei egokitutako eskaintza egin dugu. Baita salerosketan ere, babes ofizialekoa naiz etxe bizitza tasatua. Anitza den gizarte bati eskaintza anitza eman behartzaiolako. Behar bakoitzari bere neurriko erantzuna, baita etxe bizitza libreak ere. Gainera, ekimen pribatua ere beharrezkoa da bideragarria ez den plangintzarik ezin baita aurrera atera. Udalak ez du gaitasunik eta jaurlaritzak ere mugatuta ditu bere baliabideak. Gobernatzea orekak mantentzea da, eta gobernatzea tokatzen zaionak hori berehala ikusten du. Baita EH Bilduk ere gobernuan dagoenean, naiz oposiziotik beste diskurtso batzuk egin.
Errenterian adibidez, EH Bilduko alkateak EAJak eta Alderdi Sozialistak bultzatutako etxebizitzaren premiazko neurrien legea baliatu du, etxebizitza pribatu gehiago eraikitzeko aukera aprobetxatuz, etxebizitza eremu baten garapena bideragarri egiteko. Eta ongi iruditzen zaigu, garatzen ez den eremu batean ez baitago ez etxebizitza pribaturik eta ez etxebizitza babesturik. Eta udal partzelak pribatu besterentzea ere aukera bat izan daiteke, guk egin dugun bezala, Iruñako EH Bilduko alkateak egin duen bezala, udalak baliabideak behar dituelako herriarentzako eta herritarrentzako mesedeako izango diren azpiegiturak sustatzeko. Bezala guk alaxe egin duan minubin, eta horri esker izango ditugu autobus geltoki berria, lurpeko aparkalekua eta beste bat proiektuetarako baliabideak. Etxe bizitzak behar ditugu, baina beste baliabide batzuk ere behar ditugu. Baina ez da onargarria, oposiziotik diskurtso bat erabiltzea eta gobernutik kontrakoa egitea. Koherentziarik ez duten diskurtsoak eta jardunak erakusten dute, diskurtsoak hitz hutsak baino ez direla, oposizio suntzitzailea egitea, besterik gabe, herriaren mesedetan aritu beharrean. Gu ez gaituzue hor topatuko, argi dugu gure bidea zein den. Zarautz eta zarauztarren bizikalitatea hobetzen jarraitzea. Hortan ari gara, beti zarautzen alde lanean. Hortan ari gara, baita eremu tensionatu izendapenaren lanketan. Eta beti esan dugun bezala, guk baliatuko ditugu gure esku dauden erreminta guziak zarauztarren bizi kalitatea hobetzeko eta etxe bizitza eskuragarri egiteko. Eta datuak irakurtzeko era desberdinak egon daitezke eta egia da eskaintza handitu dela, baino beste irakurketa bat egin daiteke ere, eskaintza ez da handitu azkeneko urte hontan, azkeneko urte hauetan eskaintza handitzen zijoan alokairuko eskaintza, eta egin dana, gertatu dana azken urte hauetan, eremu tentsionatu izendapenak hasi direnetik, hazpunde hori etxi egin dela. Orduan, irakurketa datuenak egin daitezke erabate edo bestea. Hala ere, gure kezkak, noski ditugula gure kezkak. Funtzionatuko duen, zer eragin eduki dezaken, positiboa, negatiboa. Hala ere, esan bezala, lanean egea, horretarako, eta nik uste nun gaur hemen, hiritan inguruko hitzarmen bat geneukala mahai gainean eta ez eremu tentsionatu izendapena. Baina hortan ere lanean egia. Enun pentsatzen hitz hartzia. Baina nasio, bakotze jakingo duzi jarrera hartzen duen, eta hamarkada oso baten irigintzardurak izan dituen aldetik, ez dut onartuko zuk horrelakoak esatia, iritsi berritan eta jakin gabe iritan historia. Zeren iritan historia da Alderdi Sozialistak ez egune bihurtu nahi zuela osoa. Eta irita gaur etxe bizitza egingo bada izan da EAJak hori bultzatutu duelako. Eta bilera askotan, hor aldameneko areto horretan, zuzendaritza bilera askotan, markatu dugu marra, noraino egin zitezken etxe bizitzak, eta guztia ez genuela ikusten ez egune bezala, etxe bizitza beharra zegolako zarautzen. Hori ez dizute kontatu, nik kontatzen dizut lehen aldiz, hori horrela izan dalako eta lekukoa dauzkat hemen inguruan. Hori ez da gizurra. Gloria, hori ez da gizurra. Hori aktetan jasota dago eta erakutziko izkizut. Hori egia da eta hemen norbaitek horlakoak esatea ez dut onartuko. Irita etxe bizitza publikoaren garapen bat gaur danok hau batez bozkatzera bagoaz izan da bere garaian Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki hori bultzatu zuelako eta borrokatu zuelako. Eta hori da egia. Eta EH Bilduri, lursail municipalak etxe bizitza publikoak egiteko behar direla eta bideratu behar direla, noski oposiziotik. Eta Iruñan, asieron 24 parcelas para hacer vivienda libre. Los terrenos salieron a subasta por 6,2 millones de euros y han sido adjudicados finalmente por 10,47 millones, sin incluir el IVA. Hori zer da? Zuek agintzen dezuten, udaletxe nagusian,
gaur hemen predikatu dezutenen justu kontrakua. Zuek jakingo duzue CH Bildutan zaudeten. Kudeatzen duen EH Bildun, edo utopia horretan bizidan EH Bildu. Agintzen zaudeten tokian, partzela, udal jabetzako partzelak enkantean jarri, etxe bizitza libreak egiteko, eta 10 milioitik gorako etekinak aste honetan bertan berria, zuek agintzen dezuten udaletxe nagusian. Eta hori horrela da, eta hori da egia. Eta hori esan da, egia hauek esan da, bozkatzera goaz. 8. puntua. Zarauzko udalaren eta Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailaren arteko hirigintza hitzarmena onartzea 17.2 hirita eremuan alokairuko babes publikoko etxebizitzak eta zuzkidura bizitokiak sustatzearen aldeko bozkak 20 aho batez onartzen da. Jarraian, 9. puntua. Zarauzko hiri antolamenduaren plan orokorraren aldaketa Villa Elisabet partzelari 19.1 arean eta lurzoru urbanizazioan dagoen bat zenbakiko poligonoko 9. partzelari buruzkoa behin-behineko onespena ematea. Xabier, mesedez? 2023ko abenduaren 21 egindako bilkuran, Udalbatzak hirigintza hitzarmen bat onartu zuen 19.1 Talaimendi areako Villa Elisabet Nafarro kale 59 partzelaren eraikigarritasun urbanistikoa handitzeko. Tokiko gobernu batzarrak 2024ko uztailaren 29an hartutako erabakiaren bidez, aldaketa puntuala onartzeko espedienteari hasiera ematea erabaki zen, eta herritarren partaidetza programa onartu zen. 2025ko abuztuaren 29an, Eusko Jaurlaritzako ingurumen kalitatearen eta ekonomia zirkularraren zuzendariaren ebazpen baten bidez formulatutako ingurumen txosten estrategikoa jaso zen. Txosten horretan ari ezten denez, badirudi aldaketak ez duela eragingo ondorio kaltegarri nabarmenik ingurumenean. Eta beraz, ez da beharrezkoa izango ingurumen ebaluazio estrategiko arruntik egitea. 2025ko urriaren 30ko osoko bilkuran, Udalbatzarrak hasierako onespena eman zion plan orokorraren aldaketari. Era berean, espedientea jendaurrean jartzea erabaki zen. Iragarkia 2025ko azaroaren 10ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen. Dagokion aldian, dagokion ziurtagiriarekin bat etorriz, 5 alegazio idazki aurkeztu dira epe barruan, eta beste bat epe horretatik kanpo. Oro har, aurkeztutako alegazioak aldaketaren aurka daude, uste dutelako ez dagoela aldaketa hori justifikatzen duen interes publikorik, eta onura bakarra partzelaren jabegoari dakarkiola, ingurumen eta gizarte ondorio kaltegarriak eraginez. Aurkeztutako alegazioei buruzko txostena aurkeztu zuen aldaketaren talde idazleak 2026ko otsailaren 3an. Txostenak beste beste, arrazoi hauengatik justifikatzen du aurkeztutako alegazioak ez onartzea. Beraz, jarduketak interes publikoari erantzuten dio, onura pribatuak izan ala ez. Horiek gabe, nekez gertatuko litzateke aipatzen den oreka. Horrela antolantutako eraikigarritasunak partzelan aurreikusitako eraikin berria modu egokian eta arrazoizkoan txertatzeari erantzuten dio, eta hektarea bateko partzelaren lagapenak berriz, Inurritz eta Hirita arteko San Pelaio errekaren jarraian ura edukitzeko udal helburuari. Era berean, aldaketaren eremuan eskumena duten administrazioei txostenak egiteko eskatu zitzaien. 2026ko martxoaren 27an, talde idazleak aldaketaren dokumentua aurkeztu zuen behin-behinean onesteko. Hasierako onespenerako txostenaren eta egindako txostenen ondoriozko aldaketak sartuta. Egindako aldaketak ezin dira inola ere, funtsezkotzat kostaldearen eta itsasoaren zuzendaritza nagusiaren txostenean adierazitako zuzenketei buruzkoak baitira. Hirigintza eta ingurumen departamentuak dokumentuari buruzko txostena egin zuen. Udal planeamenduko aholku batzordean, 2026ko ekainaren 22ko bileran, eztabaidatu zuten aporen aldaketa. Irizpen aldekoa izan zen, bertaratu ziren kideen gehiengoarekin. Lurraldeko informazio batzordeak behin-behineko onespenaren proposamenari buruzko irizpena eman du. Gaia aztertu ondoren, Udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz, honako hau erabakiko du. Lehenengoa, jendaurreko informazioen pean
epean egindako alegazioai erantzutea. Honako hauen arabera. Leire Udabe Aizburuak, Miren Koldobike Muniain Agotek, Patxi Xabier Etxaburu Eluk, Juan Jose Iribarrek, Marko Solaitola Alkortak eta Carmen Roteta Iribarrek aurkeztutako alegazioak ezestea. 2006ko otsailaren 3an talde idazleak egindako txostenaren arrazoibideetan oinarrituta. Bigarrena, behin-behineko onespena ematea Zarauzko hiri antolamenduaren plan orokorraren aldaketa puntualaren espedienteari, 19.1 Talaimendi, Area, Villa Elizabeth partzelari eta lurzoru urbanizaezineko lehendabiziko poligonoko 9. partzelari dagokionez. Onartutako dokumentua 2006ko martxokoa da eta Santiago Peñalba arkitektuak zuzendutako taldeak idatzi du. Hirugarrena, behin-behineko onespena jaso duen dokumentua Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamendurako batzordeari bidaltzea, nahitaezko txostena egin dezan. Eskerrik asko, Xavier, txanda zabalduko dugu. Garazi, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon berriz. Oain puntu hontan bozkatzea goazena, Xabierrek aipatu bezala, Zarauzko hirigintza plan orokorraren aldaketa puntual bat da. Villa Elizabeth luzatean eraikigarritasuna nabarmen handitzeko 610 metro karratutatik 2000 metro karratura. Gure ustez justu aurreko puntuan aipatutako ereduaren kontrakoa da hau noski. Guztiz kontrakoa. Testu ingura goratze aldera eta kontestu emateko puntu honetan, aipatu nahi deu Zarauzko plan orokorra 2008koa dela. Beste batzuetan esan dugun bezala, aldaketa puntual bat egitea batzuetan beharrezkoa da, baina ezin dira erabili udalerri osoaren hiri eredua zatika baldintzatzeko. Are gutxio, ekimen pribatu jakin bati aparteko eraikigarritasuna emateko. Hirigintza plangintzak ez dio jabetza pribatuaren espektatiba ekonomikoei erantzun behar. Interes orokorrari, lurralde kohesiari eta lurzoruaren funtzio sozialari baizik. Iadani badakigu lehen bilera egin dela plan orokorraren berrikuspen orokorra abian jartzeko, eta horrek esan nahi du udalerri osoaren antolamendua berriz pentsatzeko garaia dela. Da ez momentuko pieza solteak mugitzeko garaia. Are gutxio, aldaketa puntual horiek herritarren interesekoak ez direnean eta egiteko beharrik ez daudenean. Horregatik lehen galdera hau da, egokia alda Villa Elizabeth luzatiaren eraikigarritasuna hirukoiztea? Ez dago etxebizitza tasaturik, ez dago etxebizitza babesturik, ez alokairu eskuragarririk, ez zaio Zarauzko etxebizitza premia sozialari erantzuten. Merkatu libreko eskaintza garestia handitzen da soilik. Eta horregatik nik erantzungo du galdera bera. Gure ustez ez. Ez da egokia, ez da beharrezkoa eta ez dago justifikatua. Eta galdera honi ezezko erantzuten badiogu, ez du zentzurik trukean beste lurzati bat jasoko dugula esateak. Lehenik erabaki behar dugu zein hiri eredun nahi dugun, eta ondoren aztertu trukeak eta lagapenak. Badakigu, esango duzuela, udalak lurzai bat jasoko duela trukean, eta hori interes publikokoa dela. Baina gogoratu nahi dugu, udala jasoko lukeen lurzatia urbazinezina dela, dagoeneko babestua dagoela eta ez dela eraikigarria. Hau da, lur hori eskuratzeak ez du babes maila handitzen, ez du erabilera publikoren bat sortzen, eta gainera udalari mantenimendu karga gehiago suposatuko dio. Ez dago presarik lur hori eskuratzeko, ez dago arriskurik lur horretan inorrek ezer eraikitzeko, eta ez dago justifikaziorik eraikigarritasuna handitzeko trukean. Hori bakarrik nahikoa da proposamen honi ezezko emateko. Baina gainera, hitzarmena sinatu eta gutxira, Villa Elizabethen jabeek lurzatia saldu zioten amenabarri. Mozkin handiak lortuta. Eta orain enpresak luxuzko 18 etxebizitza eraikiko ditu. Noski, negozio egiten hemen ere. Eta esan bezala, ez da etxebizitza babesturik aurre ikusten, ez da pasaturik aurre ikusten, eta ez da herritarren premiei erantzuten inondik inora. Hau ez da etxebizitza eskubidea bermatzen duen proiektua. Hau espekulazio operazio bat da, eta espekulazioari ateak zabaltzen dizkio. Eta bai, udalak lurzai bat eskuratzen du. 1.918 euroko katastro balioa duena. Eta benetan, hau eskuratzea interes publikokoa balitz, udalak beren nekazal balioa kontutan izan da, eros dezake. Lurzai honetan, azterketa ekonomikoak argi uzten du operazio honen benetako irabazlea ez dela udala. Ez dela herria eta ez direla zarauztarrak. Operazio honen benetako irabazleak familia bat da eta enpresa bat. Apo aldaketak 3.120.000 euroko ondar balioa jasotzen du. Hau da, 1.918 euroko katastro balio duen lurzoru babestu bat eskuratzeagatik, ekimen pribatuari 3 milioi euroko lurzoru balioa duen eraikigarritasuna ematen zaio.
Hori da operazio honen benetako balantzea aztertzeko abiapuntua. Eta horrek aurrekari oso garrantzitsua esartzen du. Izan ere, inguruko luzati jabe batzuek eraikigarritasuna handitzeko eskaerak ere egin dituzte jada. Udalak ezezko eman die, baina helegiteak ere jar ditzakete. Aldaketa hau onartuz gero, auzitegiak aldeko sententzia eman dezake, eta talaimendi osoa etxebizitzaz betetzeko presioa handituko da. Hau ez da gure iritzia bakarrik, herritarrek ere hala adierazi dute. Eta herritarrak iritzia aipatuko dudanez, esan udalak herritarrei egindako kontsultan aurkeztutako ekarpenetatik ia denek zero alternatiba babesten zutela. Hau da, egungo antolamendua mantentzea eta aldaketarik ez egitea. Herritarren iritzia argia izan zen eta guk ere alternatiba hori babesten dugu. Ez dugu lertzen zergatik lehenesten diren interes pribatuak herritarren beharren gainetik. Eta bada beste kontu larri bat ere. Proiektua bera idatzi duen enpresa bera izan da alegazioak ezeztatu dituena. Alegia, 100% partziala. Interes publikoa ezin du enpresa pribatu batek definitu, eta gutxiago parte baldin bada. Hau da, hau udalak definitu behar du. Eta prozedura honek ez du bermatzen interes publikoa, ez du bermatzen objetibotasuna eta ez du bermatzen gardentasunik. Horregatik, operazio honetan interes publikoa dagoela baieztatzen duen iritzi tekniko eta inpartzial bat emango duen txostena eskatzen dugu. Gainera, mahai gainean jarri nahi dugu, espedienteak monetarizazioa aurkezten duela ia irtenbide bakar bat bezala. Legeak ahalbideratzen dituen beste aukera batzuk aintzat hartu gabe. Villa Elizabeten sortutako tokiko zuzkiduraren defizita 324 metro karratukoa da. Eta hau txostenean kalkulatzen da. Alabaina, 45/2025 dekretuaren 6 eta 7. artikuluek berariaz ahalbideratzen dute tokiko eraikitako azalera betetzea. Beraz, udalak oraindik aukera daka 324 metro karratu horiek eraikita jasotzeko. Udal titulartasunera zuzkidura bizitoki edo ekipamentu gisa. Gauza bera gertatzea, udalak hirigintza gainbalioetan duen 115% partaidetzarekin. Apoak dirutan jasotzea proposatzen du, baina lursorioaren lagapena haren balioari dagozkion etxebizitzen bidez ere bete daiteke. Beraz, udalak 430.735 euro diru sarrera puntualetan jaso beharrean, haren balioari dagokion etxebizitza eraikita jasotzea eta udal etxebizitza parke iraunkorrera gehitzea defendatu dezake oraindik. Hemen bi hiri eredu daude aurrez aurre. Zuen ereduak lurzore aktiboa finantzario bezala tratatzeu. Hirigintza betebeharrak dirutan likidatzen ditu. Babestuta dagoen lurzoru merkea jasotzea aitzaki. Eta 3 milioiko mozkina jartzen du interes pribatuen zerbitzura. Gure hiriburuak lurzoruaren funtzio soziala lehenesten du. Eraikitako ondare publikoa, alokairu soziala eta zuzkidura bizitokiak sustatzen ditu. Eta etxebizitza parke publikoa handitzen du. Lehenengo eredua kapital pribatuaren irabaziak errazten ditu eta etxebizitza garestitzen. Bigarrenak herritarren eskubideak eta udalaren etorkizuneko jarduteko gaitasuna sendotzen ditu. Lehen esan bezala, gure etxebizitza eredua argia da. Etxebizitza eskubide bat da eta ez negozio bat. Etxebizitza politika publikoak behar ditugu. Etxebizitza babestuak, tasatuak, alokairu duina, gune tentsionatuaren izendapena, espekulazioen aurkako neurriak eta herritarren premia iratzuten dioten proiektuak. Villa Elizabeteko planteatzen dena ez da horrelako proiektua, inondik edinora. Are gehiago, guztiz kontrakoa da. Horregatik, ez dugu abestuko etxebizitza eskubideen negozio behortzen duen proiekturik. Ez da interes pribatuen mesedetan egindako aldaketa puntualik ere. Zarauztarron etxebizitza eskubidea eta hiri eredu duina lehenetsi behar ditugu. Eta horretarako aldaketa hau ez da bidea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri garazi, Garbine, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Egit igual, garazin interbentzioa asironi biali beharko diogu. Igual partzelak daukaten funtzio soziala betetzen ahi ez talako, ez dakit. Gobernutik eta oposiziotik, posizio bera mantenduko bazen dute, koherenteagoak izango zinateke. Bueno, lehen txanda honetan azaldu nahi dut zergatik uste dugun aldaketa honek interes publikoa nahikoa duela. Eztabaida honetan bi gauzan hasteko arriskua dago batetik, sustatzaileak etekin ekonomikoa izatea, hemen EH Bilduk argi azaleratu duen bezala, eta bestetik udalak hartutako erabakiak interes publikoa izatea. Hirigintza jarduketa batean interes pribatua egoteak ez du automatikoki interes publikoa baztertzen. Hirigintzaren zati handi bat jabetza pribatuaren gainean gauzatzen da, eta ohikoa da jabeak edo sustatzaileak etekin bat lortzea.
Aurreko puntuan azaldu duan bezala, diskurtsotatik harago ekintzatan erakusten du EH Bilduk gobernatzen duen tokitan interes pribatuaren etekina zilegi dela onartzen duela. Administrazioaren betebeharra ez da interes pribatu oro desagerraraztea. Bere betebeharra da egiaztatzea proposamenak interes pribatuaz gain udalerriarentzat benetako eta arrazoizko interes publikoa duela. Kasu honetan, interes publiko hori espedientearen hasieratik dago jasota. 2023ko urriaren 10ean udaleko hirigintza eta ingurumen departamentuko arduradunak hirigintza hitzarmenari buruzko txostena egin zuen. Txosten horrek espresuki aztertzen zuen, lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2/2006 legearen 4. artikuluan ezarritako interes publikoarekiko mendekotasun printzipioa. Ondorioa argi izan zen, Villa Elisabeten jabeen interes pribatua eta udalak Inurritzako biotopoaren ondoan toki estrategiko batean lurzoru hektarea bat eskuratzearen interes publikoa uztartzen zirela. Eta interes publiko hori nahikoa dela hitzarmena izapidetzen hasteko. 2023ko azaroaren 28ko bigarren udal txostenak aurreko ondorioa berretsi zuen, eta hitzarmena onartzearen aldeko txostena eman zuen. Zein da interes publiko hori? Aipatu dan bezala, udalak 10.000 metro kuadro inguruko lurzoru bat eskuratzea. Eraikuntzari gabe, lurzoru ez urbanizagarrian, baina hirigunearen, Inurritzako biotopoaren eta hiritako ezeguneren arteko toki estrategiko batean. Ez da edozein partzela, Inurritza eta hirita arteko ingurumen eta lurralde kontinumaren barruan dago, Sanpelei horrekaren inguruan, biotopoaren ondoan eta hirigunetik hurbil. Idazketa taldearen txostenak kokapen horrek duen garrantzia azpimarratzen du. Lurzatia udalaren esku izateak aukera ematen du udalari eremu estrategiko horren etorkizunean eragiteko. Hori da jabetza publikoaren benetako balioa, ez soilik gaur merkatuan izan dezakeen prezioa, baizik eta udalari ematen dio erabaki gaitasuna. Lursaila udal jabetzakoa denean udalak epe luzerako aukerak irabazten ditu. Aukera desberdinak zabaltzen dira, ingurumenaren leheneratzea, natura eta paisaia jarraitasuna, hiri parke berri bat, edo etorkizunean plangintzak eta ingurumen araudiak albidetzen badute biotopoarekin eta hiritako ezegunearekin lotutako ekipamenduren bat aztertzea. Baina gauza bat dago argi, lursail hori zarauztarren gozamenerako izango da, zarauztar guztiontzat izango da, eta zarauztarrok erabakiko dugu bertan zer egin nahi dugun. Eskerrik asko Garbiñe, bigarren txandan, Ignacio, zure da hitza. Bai, mil esker. Bueno, EH Bilduk dudan jarri du, hasi da, alde batetik esaten plan orokorran aldaketa bat bultzatu beharko litzakela, eta nik uste hoxe irala oantxe bertan bultzatzen. Zuek ere badakizue horrek denbora luze eramateula, ez dakigu zenbat urte izan daitezken, eta horregatik dator plan aldaketa hau. Interes orokorra ere dudan jarri dezue. Eta nire galdera izango litzake, ea ziritzea izuen 10.000 metro karratuko lursail bat lortzia euro bat beha ere ordaindu gabe. Hori izan da interes publikoa, nik egia esan ez dakit zer dan. Nidak edana, EH Bildu beti onda lurzoru publikoak lortzian alde, eta guain horren kontra eotiak ez dit, zentzu askoik ematen. Titulartasun publikoak aukera emateigu lursaila zuzenian kudeatzeko eta ingurumen estrategia publiko bat bertan txertatzeko. Orduan, interes orokorra bertan dago. Guk hau koherentzi guztiz eraman deu. Seguru nago, lortutako lurzoru publiko honekin oso gustabengo zatela mendikan urte batzuta, udal gobernu honekin ditun beste ekintza asko bezala, hasiera batian gaizki ikusten dituzuela, eta gero eskuzabaltasun guztiz hartzen dituzuelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ignacio, Garazi, bigarren txandan zure da hitza. Bueno, lehenengo eta behin, Xabierrek aurreko galderan aipatu du zein EH Bildutan gauden, eta guk garbi esan nahi deu, Zarauzko EH Bildun gaudela, eta konparaketak Iruña eta Zaraut uste deu konparaketak benetan ez diala errealak. Bestetik, Garbinek aipatu ditu kontraesan batu dazkaula gure barruan, eta guke bai zuen batzuk aurkitu ditugu, eta horren inguruan hitzein nahiko genuen. Askon egunetan, behin baino gehiotan entzun deu zuen diskortsoa, etxebizitza eskubidea bermatu behar da, alokairua babestua gure etxebizitza politikaren ardatza da, epe lupeseko plangintza da etxebizitza eskuratzeko arazoari erantzuteko modu bakarra, eta hori ez du nik asmatu. Hori da Denis Itsasok eta alkatea berak Salberdinen kamera aurrean, edabideen aurrean argazki ofizial batean esandakoa. Baina ezin da goizean etxebizitza babestuen aldeko argazki atea eta arratzaldian luxuzko etxebizitza egitea ahalbideratu. Ezin da bi diskurtsoak batea eman.
Ezin da Salberdinen 81 alokairu babestu publizitatu eta aldi berean Villa Elisabeten 18 etxebizitza pribatu eta garesti sustatu. Ezin da herriari esan etxebizitza eskubidea defendatuko dugu eta gero praktikan espekulazioari ateak guztiz ireki. Eta galdera zuzena egiteizuet, nola da posible goizian Salberdinean alokairu babestua publizitatzea eta arratsaldean enpresa bati luxuzko etxebizitza egitea adiratzen duen aldaketa puntual bat itia. Orduan zein da benetan defendatze zuen etxebizitza eredua? Nola justifikatzen duzue etxebizitza eskubidea defendatze duzuela esatia eta aldi berean espekulazioa atiak guztiz irikitzea? Eta oso larria iruditzen zaigu baita diskurtsua hau PSEek babestia. Etxebizitza eskubidea defendatze duela esaten duen alderdi batek. Enpresa pribatu baten interesa lehenestia eta espekulazio operazio bati atiak zabaltzea babestia. Benetan kezkagarria dela iruditzen zaigu. Eta berez diot, etxebizitza gehiago egitea ez da nahikoa. Gakoa nolako etxebizitzak iteian da. Eta hemen planteatu dena, herritarrentzat eskuragarriak izango ez dian etxebizitzak dira. Ez dira babestuak, ez daude tasatua, ez da alokairu duinik, ez da herritarren premia erantzutu dion etxebizitzaik. Luxuzko etxebizitza pribatuak dira eta horrek ez du merkatuari laguntzei, baizik eta espekulazioari. Eta lurra aipatu ezue, eta nik nire lehenengo hitzartzean bai lur sail hori aipatuet, eta esan dut, benetan, lur saila hau eskuratzea, benetan interes publikoa baldin bazan, eta 1.918 euroko katastro balioa dakan lur hauek eskuratzea, benetan gure interes publikoa izango balit, interes publiko hori udalak erosteko aukera bikoiko lukela inungo trukerik egin gabe. Eta horregatik berrez izango deu, ez deula proposamen hau babestuko, ez duelako babesten etxebizitza eskubidea, baizik eta interes pribatuen mesedetan lan egiteulako aldaketa honek. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garazi, Garbine, bigarren txandan zura daitza. Eskerrik asko Xabian. Lasai Garazi ondo argi gelditu zait, zuen posizioa dela, Zarauzko EH Bildun posizioa hau da, oposizioko posizioa. Alegazioei dagokienez, aurkeztutako alegazioek hainbat gai planteatzen dituzte, baina haien ardatz nagusiak 3 dira. Interes publikorik ez dagoela, udalak jasotzen duen lurzoruaren balioa sustatzaileak jasotzen duen onurarekin alderatuta eskasa dela, eta Zarautzen etxe bizitza arazo larria izanik jarduketak etxe bizitza babestu aurreikusi beharko lukeela. Talde idazleak argudioak ematen ditu 3 baieztapen horiei erantzuteko, eta guk bat egiten dugu argudio horiekin. Interes publikoan inguruan jardu naiz lehen. Bigarren baieztapenari dagokionez, lurzoruaren balio ekonomikoari eta ustezko desproportzioari buruz, hontan oso kezkatuta dago Garazi, alegazioetako batek 1.380 metro kuadroko eraikigarritasun gehikuntza eta udalak jasoko duen lurzoru urbanizazioa alderatzen ditu, eta bien artean desoreka ekonomikoa dagoela dio, Garazik aipatzen duen bezala. Udal txosten juridiko teknikoak berak ez du aukera hori eskutatzen. Desoreka ekonomikoa egon daitekelako, baina azaltzen du baliokidetasun ekonomiko zehatza ez dela hirigintza hitzarmenaren baliozkotasunerako legezko baldintza. Horrek ez du esan nahi prezioak edo balio ekonomikoak axola ez duenik. Esan nahi du ezin dela interes publikoa bi partzenen tasazio balioen arteko eragiketa aritmetiko batera mugatu. Udalak aztertu behar du lurzoru horrek udal estrategiarako duen erabilgarritasuna. Kokapena, biotopoarekiko hurbiltasuna, hiritarekiko lotura, udal jabetzako lurzoru kontinuum bat eratzeko aukera eta etorkizuneko ingurumen edo erabilera publikoko jarduketetarako ematen duen ahalmena. Hau da, ezin dela esan, hori erosi daitekela katastroko balioan truke, saltzaileak saltzeko prestez baldin badao. 3. Etxebizitza krisiari eta etxebizitza babestuari buruz. Argudio horren abiapuntua partekatzen du. Zarautzen etxebizitza arazo larria dago. Herritar askorentzat bereziki gazteentzat etxebizitza eskuratzea edo alokatzea oso zaila da. Ez dugu egoera hori minimizatzen, aitzitik egoera horri erantzuteko lanean dihardugu azken hamarkada honetan. Baina diagnostiko zuzen izateak ez du esan nahi ondorio urbanistiko guztiak zuzenak direnik. Plan orokorraren aldaketa bakoitzak bere helburua dauka. Ezin zaio espediente puntual bakoitzari udalerriko etxebizitza arazo osoa konpontzeko eskatu. Kasu honetan, aldaketaren helburu nagusia ez da etxebizitza babestuaren sektore berri bat sortzea. Baizik eta Villa Elisabet partzelaren antolamendua berritzea eta horri lotuta udalak Inurritza hirita inguruan kokapen estrategikoa duen lurzorua eskuratzea. Gainera, txostenak argi ezartzen du, zergatik ez den etxebizitza babestuaren estandarra aplikatzen. Hiri lurzoru urbanizazio bidez finkatutako
finkatuan planteatutako zuzkidura jarduketa delako, beraz ez dagokio estandarrak aplikatzea. Udalak ez dio uko egin etxe bizitza babestuak eraikitzeari. Udaletxe bizitza politika ez da jarduketa isolatu batera mugatzen. Hainbat eremutan garatzen den plangintza jarraitua da, eta hor uste dut, udal gobernu honek egindako bidea ezin dela eztabaidatu. Bestalde, etxe bizitza bakarra dagoen lekuan, hainbat etxe bizitza eraikitzeak ez dut uste kalterik egiten dionik zarautzek duen etxe bizitza beharrari. Lehen esan dudan bezala, anitza den gizarte bati eskaintza anitza eman behartzaio, behar bakoitzari bere neurriko erantzuna, baita etxe bizitza libreak ere. Labur bilduz, interes publikoaren justifikazioa espedientearen hasieratik dago, udal txosten teknikoetan jasota. Udalak lortzen duen onura ez da lurzoruaren egungo merkatu balio gutxera mugatzen, balio estrategikoa du. Etxe bizitza babestuaren estandarra ez aplikatzea jarduketaren hirigintza araubidearen ondorioa da. Ingurumen organo eta administrazio sektorial eskudunek aldeko txostenak egin dituzte. Eta azken batean, alegazioak ez dute frogatzen, aldaketa legez kontrakoa denik, arbitrarioa denik edo interes orokorraren aurkakoa denik. Horregatik, uste dugu arrazoizkoa dela alegazioak ez estea, aldaketari behinbetiko onespena ematea, eta espedienteak bere kontrol eta berme prozedurarekin jarraitzea Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduaren batzordearen aurrean. Baina ez dut amaitu nahi, adierazi gabe oso larri iruditzen zaidala EH Bilduk talde idazlearen profesionaltasuna eta zintzotasuna ezbaian jartzea. Are gehiago udal plangintzako aholku batzordean aurrez aurre argudioak ezbaian jartzeko aukera izan zuenean, uko egin zionean eta abstentziora jo zuenean. Taldea buru duen arkitektoa Euskadin eta bereziki Gipuzkoan erreferentea da. Baita irigintzaietan arlo pribatuan, nahiz publikoan lan egin du. Eta urte luzez baita formakuntzan ere. Euskadiko profesional pila formatu ditu. Egia da, alegazioak aztertzeko txostena aldaketaren idazketa taldeak egin duela. Eta egia da, talde hori sustatzailea kontratatu duela. Hori ez dugu ezkutatu behar, ez daukatu ere, talde idazlearen bete beharretako bat delako alegazioi erantzutea. Idazketa taldeak egindako txostena koherentea da. Udal teknikariek hitzarmena informatu zutenean egindako txostenekin eta koherentzia ez da inongo momentutan eten. Beraz, udal teknikarien irizpide berak jarraitzen dituzte. Interes publikoari buruzko erantzunaren funtsezko oinarria ez da 2026ko alegazioen txostenean sortzen. 2023ko urriaren 10ko eta azaroan 28ko udal txostenetan dago jasota. Eta horiek udal teknikariak egindakoak dira. Inurritzako biotoporen ondoan, kukatutako hektarea bateko lurzorua eskuratzea udal interes publikoa zela. Talde idazleak udal teknikariak ezarritako ildoa jarraitzen du zintzoki. Eta ez dugu onartuko talde idazlearen profesionaltasuna zalantzan jartzea eta prozesu honen gardentasuna zalantzan jartzea. Hemen ez da ezer eskutatu, eman beharreko pauso denak, egin beharreko parte hartze prozesuak, eta hemen gardentasunik ez da falta. Esaidazu ze eskutatu dan, zer dagoen hemen eskutuan, dena gardentasunez egin da. Zoritxarrez, EH Bilduren oposizio suntsitzailearen beste adibide bat hauxe. Honekin bozkatu egingo dugu. 9. puntua. Zarauzko hiri plan antolamenduaren plan orokorraren aldaketa Villa Elisabet partzelari 19 Talaimendi eremuan eta lurzoru urbanizaezinean dagoen bat poligonoko 9. partzelari buruzkoa behin-behineko onespenaren aldeko bozkak 12, aurkakoak 8 onartu egiten da. Eta arratsaldeko 8 direnean, honekin 10. puntura iristen gera, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Basko eta PSE udal taldeek aurkeztutako proposamena. Ertzainei egindako mehatxuak gaitzesteko mozioa. Garbineri emango diotitza. Arratsaldean berriz ere.
Denbora asko daramagu entzuten garai berriak bizitzan ari garela, baina hala ere zoritxarrez oraindik ohikoak dira eta azken boladan are gehiago, herri honetan iraganean bizi izan genituen garai ilunak gogoratzen dizkiguten jarrerak eta keinuak. Horren adierazgarri da, besteak beste, azkenaldian ertzainei, udaltzainei eta lanpostu hauetarako oposaketak prestatzen ari diren gaztei zuzendutako hainbat eraso. Mehatxu, seinalatze eta irain larri bizi izan ditugula zenbait kolektibo eta pertsonaren eskutik. Gernikako ertzainetxearen lurralde eremua ere ez da jarrera horietatik libratu eta uztaileko egun hauetan hainbat ertzain mehatxatu eta iraindu dituzte. Oraingoan gainera, haien familia etxebizitzak erabili dira mehatxu horiek egiteko. Herritarren bizikidetza eta segurtasuna gizarte demokratiko baten funtsezko zutabeak dira. Eta ertzaintza zein udaltzaingoak funtsezko elementuak dira gure segurtasuna bermatzeko. Hilabete hauetan bizitako gertakariak eta gure lurralde eremuan bizi diren agentei iragan egunotan egindako erasoak, giza eskubideen urraketa larriak suposatzen duten jazarpen indarkeria legez kalifika daitezke. Eta jarrera guztiz antidemokratikoak dira. Horregatik, ezinbestekoa da erakunde guztiek eta hauetako arduradun publikoek gertatutakoa irmoki salatzea eta gaitzestea halakorik berriro gerta ez dadin. Ildo horretan, mozio proposatzen diogu udal honetako osoko bilkurari. Zarauzko udalbatzako ordezkariek ertzaintzako agentek jasan dituzte mehatxuak eta irainak irmoki salatu eta gaitzesten dituzte. Zarauzko udalak Euskal Herritarren eskubide eta askatasunak errespetatzean eta bultzatzean eta horrek dakartzan bete beharrak betetzean oinarritutako bizikidetza eredua babesten du. Beti ere, indarrean dagoen lege esparrua errespetatuz. Hori guztia bermatuta eta utzita dago Euskal Poliziaren, ertzaintza eta udaltzaingoak lan profesionalari esker. Lehen txanda zabalduko dugu. Inazio, zure daitza. Gizarte demokratiko batian muga badao. Alde batetik kritika politikoa eta bestalde batetik seinalamendu pertsonala. Polizia jarduketa batekin desadostasuna adieraztea zilegi da. Gardentasuna, azalpenak eta erantzukizunak ere eska daitezke. Hori zilegi da eta gaina beharrezkoa da demokrazia batian. Baina oso bestelakoa da pertsona bat bere lanbideagatik mehatxatzia, bere ingurunean seinalatzia, zerbitzutik kanpo daunian iraintzia edo gorrotua bere etxeko ateaino iristia. Eta hoxe da gertatzen nahi dan hemen. Duela aste batzuk, ertzaintzan aurkako pintaketak agertu zian, eta etzian komisaldegi batian indako pintaketak, ez da erakunde baten aurrian indako protestare, haien etxeetaraino juntzian. Bizidian, atxeen hartzeuen eta familiakin denbora pasatzeuen tokiraino juntzian. Guretzako bereziki larria da hau. Izan ere, norbaitek etxebitza seinalatzen duenean, ez du polizia jarduketa bat dudan jartzen. Mezu bat bialtzeio. Badakigu zeintzean eta badakigu nun bizizean. Eta gure ustez horrelakoik ez genuke normal hartu berko. Edo erlatibizatu berko. Euskal gizarteak ondo baino beto daki, zoritxarrez, seinalamenduak nora eraman gaituzten aurreko denboretan. Denbora luzegian, bazian autoren azpian begiratzen zuten pertsonak, bere lanbidea eskutatzen zuenak ere bai. Asko egin dugu aurrea gizarte gisa eta horrexegatik ezin ditugu atzera pausoak eman tema honetan. Mozioen helburua ez da erakunde bakar bat ukiezin bihurtzia. Ez du esaten polizian jarduketa guztia beti zuzena dianikan, eta demokrazian jarduera publiko oro fiskalizatu inber da. Gaur, udal honek mezu simple bat besteik ez du botatzen. Zarautzen kritikatu, desadostasuna dirazi eta protesta indaiteke, bai. Baina ezin dana da, inor bere lanbideagatik mehatxatu. Hemen gertatu bezala baita ere. Gaur, udal honek, inork ez luke mehatxuik aurkitu berko bere etxe azpilan. Bizikidetza muga argiak jartzian defenditzea. Eta hemen muga oso garbi dago. Ez mehatxuik, ez seinalamenduik, eta ez da justifikazioek ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Ion, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon, aipatu nahiko nuke mezu simple bat jarri nahi dela mahai gainean aipatu Inazio gantxe bertan, eta mezu simple honetan guk gero itzengo deun gaia izango da, baina aipatu nahiko genuke baina alternatibako mozio bat aurkeztu deula, irutzez egolego mezu simple egia dela baita ere mozio honek adierazten duena.
eta osotasun bat hartu beharko lukela, horretik aurkeztu deula ondoren, urgentzia eztabaidatuko duen gaia. Zuek aurkeztu zenuten mozioa junda, elkarbizitza hitz egiten deu, bizikidetaz hitz egiten da elkarbizitza demokratikoak pertsona guztian beraien bizitza pertsonal eta profesionala mehatxu, koakzio, seinalamendu eta intimidaziorik gabe garatu ezaten bermatzea eskatzen du, eta horrekin bat egiten deu. Horregatik, ertzaintzan, udaltzaingoaren, ordezkari publikoen zein beste pertsonen aurkako mehatxu, koakzio, seinalamendu zein intimidazioak gaitzesten ditugu. Hau da, ofizioagatik egiten dian seinalamenduen aurka gaude. Hala ere, azken hilabeteetan, zenbait politikarik egiten duten ertzaintzaren instrumentalizazio alderdikoi bat ikusten ari gea. Erabilera ankerronek ez daka helburua ertzaintza babestea, baizik eta alarma, polarizazioa eta estigmatizazioak sortzea. Eta honekin, aldeak edo bando ezberdinak sortzia. Elkarbizitzaren aldeko apustuak bi ekintzak salatzea eskatze du, eta biak ala biak elkarbizitzaren aurkako jarrera gisa salatzea. Eta mozio hontan egiten ez da egiten, hau. Azkenik esan beharra daukau, herri hontan badaola azaleratzen aidan sakoneko arazo bat. Egun ertzaintzan eta polizia gorputz batzuetan ageri diren jokabide askok herritarrak polizia autonomikoaren gandik gero eta urrunago egotea dakar. Beraz, eta ezinbestean, erantzunkizun politikoz jokatu eta honen inguruko hausnarketak abiatu behar ditugu dagokion instituzioetan. Hau guztia eta mozionen kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Lehen txandan, Garbine, zure da hitza. Gaurko eztabaida hau ez da berria, iaz izan genuen antzeko eztabaida bat, eta ikusten dugu posizio berdinetan jarraitzen dugula. Bi ikuspegi daude mahai gainean berriz ere. Guk aurkezten dugun mozioak elkarbizitzaren eta errespetuaren aldeko adierazpen bat proposatzen du, herritarren segurtasuna eta herritarren arteko bizikidetza bermatzea dutenen lanaren aitortza eta errespetu aldarrikatzen ditugu, eta EH Bilduk berriz ertzaintzaren eta udaltzaingoaren lana zalantzan jartzen duen diskurtso bat ekarri du, berriz ere polizia eredua zalantzan jarriz. Eta Jonek esaten zuen, gure mezua sinplegia zala o sinplea zala. Eta horrek helburua dauka. Guk nahiko genulako behingoz EH Bilduk gaitzestea ertzaintzan egiten zaizkion mehatxuak besterik gabe. Eta ez beti lotu behar izatea eta justifikatzea ertzaintzaren ereduarekin. Baion, hori nahiko genuke. Eta horregatik ekarri dugu mezu sinple hau. Nahiko genukena da, kolektibo bateko parte izateagatik pertsona bat mehatxatzea hori gaitzestea, kolektiboa erlatibizatu eta horren inguruko hausnarketak egin gabe. Beste kolektibo batzuen inguruan egingo bagenuke hori, ez esango luke EH Bilduk. Bai, gaitzesten dugu, baina, beti baina hori dago. Eta guk nahi duguna da gaur EH Bilduk esatea. Babesten dugu, edonor izan daitekela ertzain, udaltzain, eta horregatikan ezin dula izan mehatxatua. Arrazoi horregatikan ezin dela mehatxatua izan pertsona bat. Eta ez horri lotzea beste gairik eta beste girabueltarik egitea. Horregatikan da sinplea gure mezua. Badalako garaia argi eta garbi hitz egiteko. Eskerrik asko, Garbine, bigarren bueltarako aukera. Jon, zure da hitza. Bai, mugatuko naiz irakurtzea berriro irakurre detena, zenbate du ez dela izela ondo azaldu. Edo ez dutela ondo irakurre, igual, bedo bilak batea, izan leke baitare. Elkarbizitza demokratikoak pertsona guztiek beraien bizitza pertsonal eta profesionala mehatxu, koakzio, seinalamendu eta intimidaziorik gabe garatu dezaten bermatzea eskatzen du. Horregatik, ertzaintzaren, udaltzaingoaren ordezkari publikoen zein beste pertsonen aurkako mehatxu, koakzio, seinalamendu zein intimidazioak gaitzesten ditugu. Eskerrik asko, Jon, bigarren txandan, Garbine, zure da hitza. Eta jarraitzen dezu, eta buruz ez dakizkit zure hitzak, baina aipatu dezu, ertzaintzaren jokabidea, eta herritarrek ertzaintzan daukaten ez dakitzea hitzekin esan dezun. Azken batian egiten dezuna da, justifikatu egiten dezu. Gaitzitsi eta ondoren justifikatu. Eta guk nahi duguna da behingoz gaitzestea
herritar bat, ogibide bat aukeratzeagatikan ez izatea seinalatua eta ez izatea mehatxatua. Hori nahi dugu, beste edozein bezala. Eta ez, baina jokabide batzuk eta bat eta beste eta horri bueltak ematea. Eta horregatikan aurkezten dugu puntu hau. Eta horregatikan eskatzen dizuegun mesedez, gure emozioari alde bozkatzeko. Eta babesa adierazteko udaltzaingoan eta ertzaintzan lan egiten duten pertsonei. Eta honekin bozkatu egingo dugu 10. puntua. EAJPNV eta PS udaltaldeek aurkezutako proposamena ertzainei egindako mehatxua gaitzesteko mozioaren aldeko bozkak 12. Aurkakoak 8. Onartu egiten da. Eta berez, hurrengo puntua 11. Gai zerrendan eskari galderena daukagu, baina atzo arratsaldeko 3:04 gutxitan EH Bilduk erregistratu zuen beste idazki bat, proposamen politiko batekin, eta hain zuzen ere, esan behar zaizue, epez kanpo aurkeztu dezutela proposamen hori. Eta epez kanpo aurkezteaz gain, proposamen horren berri ez degula izan bozeramale batzordean. Eta azken orduan, atzo, gaur iritsi zaigu guri gaur goizean, goizeko 8:00 iritsi zaigu korreora, zuek atzo erregistratutako mozio hau, epez kanpoera bat, eta beraz, erregalamendu organikoa jasotzen duenaren arabera, presazko izaeraz tramitatu alizatea da bozkatu behar den lehen puntua. Baina bozkatu aurretik nolabait presazko izaera horren justifikazioa esplikatu behar da, eta hortarako ematen dizuet hitza. Jon, zure da hitza. Arratsaldeon berriz, presazko izaera hau, presazko izaera daka, epeetan esan desun bezala, mozio batetik bestera, epeak oso laburra direlako eta ez dulako ematen denbora mozio alternatiborik aurkezteko, eta orduan, 25. artikuluan, aipatzen bezala, presazko izaera hori justifikatu behar dugu, justifikatzen dugu, leheno aipatu dut aurreko hitzartzearen hasieran, aurkeztu duela mozio bat bizikidetza demokratikoaren alde eta polizio ereduaren berrikuspenen sakon baten alde, iruditzen zitzaigulako zuek aurkeztu duzuen mozioa lehen esan dudan bezala eta errepikatzen dut sinpleegia eta interesatuegia dela eta hori osatzeko mozio alternatibo bezala. Hori da justifikazioa. Bale, justifikazioa entzun da, guain eten bat egingo dugu, baloratu behar dugulako gure botoaren zentzua. Eta eta bat minutu diranean, berrekingo diogu udalbatzari, hain zuzen ere, EH Bilduk aurkeztu duen proposamenaren presazko izaera bozkatuz. Presazko izaeraren aldeko bozkak, 10. Abstentzioak, 10. Idazkari jauna, enpate dago. Bai, baina udaleko araudi organikoa indarrean dagona, 25. artikuluan dio, mozioaren egiteak kasuaren presa argudiatu eta arrazoitu beharko da, hori bada. Erabakiko da, kide guztien gehiengo osoaren bitartez. Gehiengo osoa 11 bozka dira. Beraz, ezin da onartu premiazko izaera. Eta honekin, 11. puntura heltzen gera, neskari galderen txanda. Bai, Garazin? Eskari galderak aurreko puntuan araberako hitzartea zekan, eta ikusi dugu azkenengo egun hauetan, gure barruan ebai, egon diala ez genekilako guztiz nola aurkeztu, ez aurkeztu, presazko izaeran kontu honekin, eta nahazmen hauek ekiditeko edo behintzat irutzaigun aukeretako bat dala erreglamentua bea
berrikusteko edo gutxienez hausnarketa bat iteko aukera interesgarri bat izatea dakala berez gaur egun azkenengo 2 egun hauetan pasadana. Iruditzen zaigulako presasko izaerako hau bozkatu behar izatea eta adibidez herritar batek azkenengo 6 ordutan aurkeztutako sarrera batekin honea etortzeko aukera eta aldi berean udal talde politiko batek aukera hori ez eukitzea, bueno, adibide gisa jartzete herritarrena, baina pixkat iruditzen zaigu agian aipatuetena hausnarketa interesgarri bat eduki beharko lukela erreglamentu honek, batez ere mozio alternatiben inguruan epiak laburrak dialako, guk ulertze deulako eta aipatu nun ulertze deula bozeramaile batzordean ez dela aurkeztu azken batean mozio alternatibo bat dalako eta mozio alternatibo batek elaborazioko denbora bat eskatze dulako. Orduan gure proposamena da agian erreglamentuan bertan aukeran bat egongo litzaken olako kasuen aurrian hausnartzeko. Ez dugu esaten zer egin berko litzaken edo ez, baina uste dut demokrazian alde hausnarketa hau itea positiboa izango litzakela. Jasoa geratzen da eskaera, beste eskaera galderarik. Bai, Gloria? Bai, arratsaldeon. Galdera bat egin nahi diot Zarauzko alkateari. Galdera bat ez barkatu, eskaera bat. Memoria ariketa bat egiteko eskatuko diot. Bai, porque hemen esan diren gauza batzuk ez dira egia. Suposatu nahi dut, memoria arazo bat izan daitekela, ez duela ondo gogoratzen. Esan duzuna, alkateak esan duena, ez da egia. Hasieratik, 2015-etik hitz egiten ari gara eta denbora luze junda, behar bada memoria falta egon daiteke, hasieratik defendatuko dugu alderdi sozialistatik, orain dagoen distribuzioa itsasmendin, hirita eremuan. Hasieratik guk defendatu dugu orain ezegunea dagoen bezala berreskuratzea eta beste aldean etxebizitzak egitea. Gogoratuko duen alkate jaunak izango da nire argudio gogorrak eta nire sendotasuna ezegunea berreskuratzekoaren alde. Hori bai. Parte hori mantentzea ezegune bezala nahi nun eta gogor defendatu nuen. Gogor beldurra nuelako, igual alkateak beste nahi bat izango zuelako, zera da hormigoia botatzea. Orduan nik defendatu dut gogor, orain dagoen ezegunea horrela izatea. Baina beti defendatu dugu baita beste aldean etxebizitzak egitea. Eta noski, etxebizitza babestuak. Noski baietz. Baita ere, igual gogoratuko du eta igual horregatik nahaztu eginda alkatea. Eguzki zahar partzelan, nahi genuela etxebizitzak ez egitea. Hori bai, hori horrela da. Nahiko genuke hor ezegunea ere berreskuratzea. Zekit esan nuen, baina hori horrela da. Eta esango dut orain ez banun esan lehen. Baina hirita eremuan orain dagoen bezala, hirita eremua orain dagoen bezala mantentzearen alderdi sozialista beti egonda. Beraz, suposatzen dut memoria falta dela. Eta ez gezurra esaten ari dela. Porque horrela da. Orduan, eskaera, mesedez hori da. Memoria, aktetara joko dut, lekukua dauzkadalako, hori ikusi dutenak eta jaso dutenak, eta lekukoa dauzkat. Beraz, memoriaren kontra ez, lekukoak eta aktak erakutsiko izkizut. Beste eskaera galderarik? Beste eskaerari galderarik ezpada bukatutzat egoten dugu, gorko udalbatza arratsaldeko 8 eta 26 minutu diranean. Eskerrik asko da noi, gabona pasa.